Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6-etatik 22 minutu igaro diren honetan, Salaberriak eta Zubizarretak Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten buruzburuko B serie txapelketako A multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena pronostikoak betez Iraitz Zubizarretarentzat izan da 22 eta 21 emaitza estuarekin, eta honen bestez lehen puntua eskuratu du Ataundarrak. Gogoratuko dugu lehengo astean Iraitz Zubizarretak jokatu zuela, kasu honetan Unai Alberdiren aurka hain zuzen ere Iruñeko Labrit pilotalekuan, orduan irabazi egin zion eta hortik lortu zuen buruzburuko B serie txapelketako 8 honenen artean esartzea. Aldiz Iker Salaberriak gaurkoa zuen lehen da biziko partida, lehengo urtean gogoratu behar baita bigarren izan zela, hau da azpitxapeldun izan zela B serieko buruzburukoan, Bakaikoaren aurka jokatutako final horretan, eta horregatik multzo buru sartu du aurtengoan enpresak. Beno, partidak ertz ugari utzi ditu, ertz ugari. Hasieran Iraitz Zubizarretak sakearekin ikeragarri asko asmatu du, lehengoan ere Unai Alberdiren aurka hori gako izan zen Zubizarretarentzat eta gaurkoan ere, eta bigarren pilota hori bikain baliatu du eta horren ondorioz 5 eta 8 aurreratu da. Perfekzioan jokatu ditu lehen 5 tanto horiek, baina gero sakean ez duenean asmatu ja pixka bat sufritzen hasi da, eta hor Salaberriak lehen tantoa egin du, eta gerora honek ere sakearekin asko asmatu du. Egia esan Goizuetarrak gaurkoan, kasu honetan bere unea zenean, hau da 5 eta 8 Zubizarreta aurretik zela partida nola ala berdindu beharra zeukan hor sartuta mantentzeko, eta hor ederki berdindu du. 5 joan dira, eta hortikan aurrera dena banaka joan da. Salaberria 7 eta 6 aurreratu da, horixe izan da Iker Salaberria partida osoan zehar aurreratu den lehen unea, ongi sakatzen, baina biak ala biak urduri antxean ikusi ditu. Salaberria alde batetik hain arma pozoitxu duen ezker gantxo horri etekinik ezin ateraz, Iraitz Zubizarreta ere kolpea, ez dira kolpe luzeko pilotaria, baina kolpea ezin luzatuz, egindako jokaldiak ere behar bada ez beste egun batzuetako distirarekin ezin eginaz ikusi dugu, eta hor 12 eta 10 aurreratu da Zubizarreta lehenengo etenaldira, baina partida oso parean zen, ikusgarria baino gehiago esan daiteke biek besteek galdutakoetatik edan dutela. Hortikan aurrera baina denak oso estu jarraitu du, gutxi asmatzen bi pilotariak, gehiago horixe pixka batek behartzen zuenean, gero nekearen eta zantzu horiek nabaritzen zitzaizkion, defentsan gehien aritu behar izan denari, eta hortxe, txandaka aritu dira tanto batek defentsan, bestea gehiago inposatu dune batzuetan, gero bestea, eta oso berdinduta ibili dira. 18 eta 17 aurreratu da Salaberria, eta hauxe izan da Iker Salaberria partida osoan zehar aurreratu den bigarren aldia. Hemen ja ikusten zen behar bada Salaberria fisikoki eta puntu bat goraxeago egongo ote zen, arazoekin ibili da. Goizuetarra binakako txapelketan ere partida oso gutxi jokatu zituen, eta ikusteke zegoen gaurkoan nola arituko zen. Ongi ikusi dugu, fisikokei ere ongi amaitu nik usten horreiagoka, eta 21 eta 18 aurreratu da Salaberria, sakearekin asko asmatuz, baina gero Zubizarretak erresto batean efekto ikeragarria eman dio. Salaberria da aurrera egina zen, baina pilotara bat galdu egin du, ez du batere ongi neurtu, eta horrek Zubizarretari 19. tantoa eman dio, eta gero sakearekin ikeragarri asmatu du partida hasieran bezala, eta azkenerako 22 eta 21. Esan bezala, partida ikusgarria baino gehiago emozio handikoa izan da, bi pilotariak nahiko lotuta ikusi ditugu, tentsio handikoa zen, gainera bi pilotari hauek
oso ongi ezagutzen dute elkar, afizionatu mailan eta adin berekoak izanik askotan jokatuak dira elkarren aurka, eta benetan partida polita utzi dute, esan dugun bezala, emozio gehiagokoa ikusgarria baino. Azkenerako beraz, Zubizarretako 22 eta 21, lehen puntua eskuratu du Ataundarrak, Iker Salaberria, iaia, hurrengo norgehiagoka, irabaztera derrigortuta dago. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.